sortu? Hemen nekazaritzaz, laborantza da, hemengo ekonomiaren oinagia, hortarik bizigira gehienak, eta bizia bada, nahiz eta demografian haunitz apaldu den, bakizu kurba hori, baina hor herrikoetxetan ekipa gazteak sartu dira eta esperantza dugu hori da erronketarik bat, da hemengo gazteak hemen atxikitzea eta unat bizi nahi duen jendeari ongi etorria egitea eta hemen integratzea gure bizitzeko manerarekin, gure kultura eta gure hizkuntzarekin. Hemen euskarak izan behar duela zati bat egingo dudan lanen ez dut dudarik eta gainera uste dut ezinezkoa dela hauek egitea ez dut nahi ere. Baina ezinezkoa da, uste dut, ez dakit, igual da ez nik kanpotik, etorri naiz ez kanpotik, ez herri berdinetik, baina bertze euskalki batetik heldu naiz eta gauza berriak ere beti berriak dira eta berritasun horrek ere sorgintzen gaitu eta niri hemengo euskararen doinuak eta hitzak, hitz goxoak, hitz goxoak ituzten niretzat ere belarritan, ez? Dudik gabe, gaina nire hizkuntza berazteko ere bai, ez? Dudik gabe, gustatuko litzaidak, ez dakit nola ateriko den, baina agian bi hizkuntzen arteko zerbait izatea nik nire hizkuntzan idazten dut, nire euskalkian, baina bai sartu igual pertsonai bat, ez? Hemengo euskalkia, gainera ez, hau da, bereziki Urepeleko euskalkia erabiltzen duena, igual sartuko nuke, gustatuko litzaidake, ez dakit aterako zeian ez, baina bai leku hori, hau da, protagonistarik baldin bada, pertsona edo ez pertsona, baina baldin badago holako norabide bat, konkretu bat, igual hemengo euskalkiaz idatziko nuke zati hori. Nik laguntza beharko nuke noski ez, baina bai, dudik gabe izan duela lekua hemengo euskalkiak behar du. Abian da 13-13 sumarioko 8 auzipetuen aurkako epaiketa Audientzia Nazionalean. Arantza Zulueta, Iker Sarriegi, Jonen Parantza, Julen Zelarain, Naia Zuriarrain, Saio Agirre Arauko, Nerea Redondo Otamendi eta Juan Maria Jauregi dira auzipetuak. Orotara 77 espetxe urte eskatzen dizkiete. Arratsalde on guztioi, 13-13 sumarioak uztailan 8 saio izango ditu, eta abuztuko etenaldiaren ostean iraian beste 8 saio egingo dituzte. 2010ean Euskal Presoen eskubideen alde egin zuten lana etaren mende egin zutela iritzita epaituko dituzte 8 auzipetuak. Euskal Presoen abokatuak edo presoen aldeko mugimenduak ibilitakoak dira guztiak, eta 10 urte pasatxo eta testuinguru aldaketa nabarmen baten ondoren iritsi da auzia. Zentzu horretan epaitegiaren atarian Julen Zelarain auzipetutako batek auziaren irregulartasunak salatu ditu. 11 urte geroago auzi honen aurrean bat egiten dugu Euskal Herriko gehiengo ordezkatzen duten sindikatu, alderdi politiko eta eragileek esandakoarekin. Auzi hau lekuz eta garaiz kanpo dago. Ezin da planteatu eszenatoki berria sendotu, elkar bizitzarako esparru berriak eraiki behar direla, eta jarraitu formula zarrekin. Garai batean utzi genituen eszenatokiak berriro ere plaza erdira ekarrita. Hori ez da posible. Bien bitartean EH Bilduk ordezkaritza bidali du Madrilera auzipetuei babesa ematera, eta epaiketa abiatu aurretik Julen Arzuagak adierazpenak egin ditu. Garai horiek pasatu direla eta gaur egun hemen ez da zigortuko 8 pertsona hauen ibilbide militante edo profesionala, baizik eta gaur hemen zigortuko dena izango da Euskal gizartearen bake eta askatasunaren nahia eta helburuak. Beraz, gure elkartasuna adieraztera etorri gara gaur, elkartasun humano eta politikoa 8 auzipetu hauekin eta epaiketa hau bertan bera geratzeko gure eskaria trasladatzen dugu.
Maialen Iriarte Bilduko bozeramailea ere amairu auziaz aritu da goizean Euskadi Irratian. Esan kezka bizia dugu Euskal Herria Bildun ere, orain arte ditugun zantzuak kontutan izan da. Ez da, guk esaten duguna da, badirela urte asko, herri honetan makro prozesu izugarriak izan direna, egin egunkariarena, 1888, bateragun auzia bera ere, eta amairu, hau, ez da, gaur hasiko den hau, eta, bueno, garai hau amaitu dela, nik uste dut herri honen gehiengoak eta horren lekuko izan da zuzen ere legebiltzarrean Euskal Herria Bilduk, Euskal Herri Jeltzaleak eta Elkarrekin Podemosek adostu dugun nolabaiteko deklarazioa esanaz, beste garai batzutan gaudela, aurre egin behar dugula bakegintzan eta elkarbizitzan eta era honetako makroprozesuek ez daukatela tokirik. Are gehiago gainera zantzu larriak daudenean nola egin diran eta zertan oinarritu diran pertsona hauei egozten zaizkienak, tortura zantzuak ere badaudenean, uste dut aurrera egiteko garaia dela, pertsona hauek kartzelan egon dira, bakartuak egon dira, islamentuan egon dira, lehenengo graduan egon dira, uste dut aurrera urratsak emateko garaia dela eta era honetako makroprozesuek ez daukatela tokirik momentuan. Amairu auziarekin jarraituz, EAJko, Bilduko eta Elkarrekin Podemos iuko Eusko Legebiltzarreko talde parlamentarioek adierazpen bat adostu dute. Horretan, estatuko sektore batzuek bultzatzen duten estrategia politiko-judiziala salatu dute gure herrian irekitako denbora berriaren ostean sektore hauek jarduera honekin jarraitzen dutela azpimarratuz, dena eta da printzipio salatzailea oinarri hartuta. Gaineratu dute, amairu auzia denboraz eta lekuz kanpo dagoela. Hiru talde parlamentarioek azaldu dute beti egon direla salbuespenezko legediaren aurka eta berretsi dute oso larria dela amairu sumarioaren gisako epaiketekin jarraitzea. Era berean konpromiso agertu dute guztien artean eraikitzeko bakean eta bizikidetzan oinarritutako etorkizuna. Euskal gizarteak eskatzen duen norabidean aurrera egitea oztopatzen diguten iraganeko estrategiak, jarrerak eta jokabideak alboratuz. Gauzak horrela, Jone Goirizelaia akusatuen abokatuarekin hitz egin dugu epaiketa hasi baino lehen. Gaur hasira amairu sumarioko 8 auzipetuen epaiketa Espainiako Auzitegi Nazionalean. Duela 11 urte egindako polizia operazio batean oinarrituta euskal presoen abokatuak eta presoen babeserako sarean aritzen zirenak epaitzen ari dira. Etarekin lotura izan zutelakoan. Gaurko saioa 10:00 hasi da eta auzitegira sartu aurretik Jone Goirizelaia auzipetuen abokatuak 11 telebistari azaldu dio auzipetuek indartsu ekiten diotela epaiketari. Bueno, nik uste dut orain indartsu daude, ikusi dutelako jendearen babesa dekiela pasado zapatuko manifesta nolan nahiko harri denatu delako, eta gero baita ere onaino hurbildu direlako arduradun instituzional batzuk babesa emoteko. Alabaina aitortu du kezkatuta ere daudela azken urteetan Auzitegi Nazionalak eskubide fundamentalak ez omen dituelako maiz errespetatu. Baina baita ere kezkatuta daude, Audiencia Nazionalaren aurrean epaiketa da, badakigu tribunal honetan zer nolako bermeak dauden, badakigu tribunal honetan gauzak nola egiten diren, azkeneko urteetan bizi izan ditugun epaiketak eta resoluzioak argi adierazten dutelako olako kasuetan eskubide fundamentalak ez direla askotan errespetatuak izaten, orduan kezkatuta horrengaitik, kezkatuta zigorro oso altuak eskatzen dutzielako. Alderdi politikoen, sindikatuen, hainbat elkarteen eta herritarren sostengua jaso dute auzipetuek. Auzia CNIren entzuketa ilegaletan oinarritzen dela ohartarazi dute behin baino gehiagotan abokatuek eta gainera auzibidea irregulartasunez beteta egon zela salatu dute. Horrez gain Goirizelaiak berretsi du defentsaren lerroetako bat non biziniren printzipio juridikoa izango dela. Aurreko estinioak planteatuko ditugu, aurreko estinioaren artean non biziniren berriro planteatzeko aukera daukagu, insistituko dugu horretan, hori printzipio eta eskubide fundamental bat da, pertsona batek ezin dela bi sumario desberdinetan
gauza bardinen gaitik epaitua izan, hori berriro esango dugu. 77 espetxe urte eskatzen ditu fiskaltzak auzipetuek akordio bat lortzen eta epaiketa saihesten saiatu dira, baina ez dute lortu. Hala ere, Goirizelaiak nabarmendu du alduten guztia egingo dutela akordio bat lortzeko. Epaiketa hau guztiz anakronikoa dela, kontutan hartu behar duguna da 2021 gaudela, gertaerak 2009-2010koak dira, eta gauza batzuk lehengokoak. Orduan momentu honetan Euskal Herriak dagoen egoera politiko kontutan harturik ez dauka nondik hartu, baina hortik aparte, guretzat izan da lehentasun bat akordio bat lortzea. Ezin izan dugu oinarte ezer lortu, horrek ez du nahi esan saiakera egingo dugula, eta ez dakigu ze aukera dauden, ez dakigu zer gertatuko dan, baina gure eskuetan dagoen guztia egingo dugu, posibla izan ezkero akordio bat lortzeko. Auziak 8 saio izango ditu uztailean eta beste 8 irailean. Goirizelaiak azaldu du deliturik ikusten ez dutela eta horregatik ahal duten guztia egingo dutela auzipetuak libre ateratzeko. Epaiketa hasi den honetan jasan zituen tortura eta tratu laidogarri horien guztien kontakizun egin du Nahia Zuriarrain auzipetuak. Bideo baten bitartez adierazi ditu atxilotuta egon zen 5 egunetan Guardia Zibilaren eskutik bizi behar izan zuenaren nondik norakoak. Guardia Zibilaren eskutik jasandako torturak azaldu ditu Nahia Zuriarrain, 13 sumarioan auzipetuak. 2010ean atxilotu zuen Guardia Zibilak Zuriarrain, euskal preso politikoen abokatuen aurkako polizia operazioan. Sarekadan beste 9 pertsona espetxeratu zituzten. 5 egunez inkomunikatuta egon zen Zuriarrain, eta Guardia Zibilaren eskutan zegoela jasandako torturak kontatu ditu. Bideoan bildutako testigaintzaren arabera gela batera eraman zuten begiak estalita zituela, eta bertan zegoela biluzteko agindu zioten. Aurka egin zuenez indarrez kendu zioten arropa gogoratu du. Bateko jukatu zuen, arrankarzela, baina azkenean kentzea lortu zuten eta kulerotan utzi ninduten soilik. Atzean jarri zitzaidan oihuka zegoen Guardia Zibila, nire guztiz pegatuta. Herrialdea nire ipurdira guztiz pegatuta. Testualki esaten zidan, mekonezkatzen dit. Komentarioak egiten zituzten nire gorputzaren inguruan. Lepoa, aurpegia, ilea, titiak, gorputza ikutzen zidaten. Ondoren torturatzen jarraitu zutela oroitu du, plastikozko poltsa bat jarri zioten buruan eta horrela egon ziren Zuriarrain lurrera erori arte, zorabioaren ondorioz. Hala ere amaitz gaiztoa ez dela orduan amaitu nabarmendu du Zuriarrainek, buruz gora jarri baitzuten eta ura bota zioten aurpegira, arnaz ezinik zegoela, eta orduan estanda egin zuela azaldu du. Ezin izan duen gehiago aguantatu. Nahi zuten dena esango niela, esan nien. Torturapean egindako deklarazioetan oinarrituta 11 urteko espetxe zigorra eskatu diote 13 auzian. Eta asteburuan mobilizazio jendetsuak egin dituzte Bilbon eta Donostian epaiketa salatzeko eta auzipetuei elkartasuna adierazteko. Sumario politiko baten aurrean aurkitzen gara, berriro ere 25 urte asmatu zala dena eta da teoria sinestezin ura, ekartzen dute horrelako sumario bat mendeku politikoa eta txantai politikoa egiteko. Berriro ere talde armatuko kide edo laguntzailea izatea akusazio larriak egiten dira eta bere jardun osoa amaitu eta 10 urtetara eta behin betiko desagertu zela 3 urte pasatu direnean, berriro ere salbuespenezko legedia, berriro ere entzutegi nazionala, berriro ere zerbitzu sekretuek fabrikatutako akusazio larriak, berriro ere Guardia Zibila eta torturaren itzala, berriro ere kartzela mehatxua, eta azken finean berriro ere euskal familiei
beldurra, mina eta sufrimendua ekartzen zaiela. Pentsatzen dugu euskal gizarteak bakea eta bizikidetza eraikitzen ari dela, pentsatzen dugu nahi dutela demokrazia eta askatasun gehiago, eta gizarteak nahi duena da gartzelak militante politikoez ustutzea, berriro betetzea baino. Beraz, hemen gaude sumario honen kontrakotasuna agertzeko, gure salaketa egiteko, eta Madrilera astelehenean joango diren 8 auzipetuekin gure elkartasun politiko eta humanoa helarazteko. Testuinguru honetan, mahai inguru bat egin zuten pasaden astean Bilbon Martxelo Otamendi gidatuta. Bertan izan ziren Arantza Zulueta, Alfonso Zenon eta Laura Pego Otero. Auzibidean eskubide urraketa larriak egon direla salatu zuten. Azpimarratzekoa da, sarekada izan zenetik 11 urtera iritsi dela auzia, etak bere jarduna amaitu zuenetik 10 urtera. Eragile askok salatu dute epaiketa denboraz eta lekuz kanpo dagoela, eta ez dute ulertzen nola den posible fiskaltzak dena da eta goiburua iparrorratz gisa erabiltzen zuen garaiko akusazio eta eskaerak egin izana. Orotara 77 espetxe urte eskatzen dituzte 8 auzipetuentzat. Testuinguru honetan Arantza Zulueta abokatu eta 8 auzipetuetako bat, Alfonso Zenon auziko abokatua eta Laura Pego Otero ikerlari, legelari eta kriminologiaren Euskal Institutuko kidea Bilborroka aretoan bildu dira Berriako zuzendari Martxelo Otamendi gidatutako mahai inguruan. Otamendik esan duen moduan makrosumarioen eta epaiketa handien aroko azkena beharko luke 13 auziak, Espainiako Auzitegi Nazionalak kontrako adierazten ez badu behintzat, baina gaineratu zuen zoritxarrez Espainiako politikagintzak ez usteko lazgarriak eman dizkiela behin baino gehiagotan. Zuluetaren arabera herri honek demokrazia eta bakea lortzeko pausoak ematen dituen bakoitzan errepresioa izaten da erantzuna. Azaldu duenez auzibidean eskubide urraketa larriak gertatu dira, torturez gain abokatuen bulegoan legez kanpoko miaketak eta zeni Espainiako zerbitzu sekretuek epaiaren baimenik gabe egindako entzuketak eta jarraitzeak. Auzipetuek horiek guztiak epaiketan azaltzeko asmoa dute. Alfonso Zenonek ere auzibidean izandako ustezko irregulartasunak aipatu ditu, eta batez ere defentsaren lerroetako bat izango dena nabarmendu du. Akusatu bat delitu beragatik birritan epaitzea galarazten duen printzipio juridikoa. Abokatuaren ustez epaiketa honetan printzipio hori urratu da. Eta Madrilen aldi berean, 7 ministro berriek hartu dituzte euren karguak Pedro Sánchezek iragarritako gobernu eraldaketaren baitan. Aldaketa horiek errotik aldatu dute Espainiako presidentearen gertukoen taldea. Besteak beste, Carmen Calvo lehen presidente ordea, Jose Luis Ábalos garraio ministroa eta Iban Redondo kabinete burua kendu ditu gobernuburuak. Gaurtik aurrera honakoak izango dira. Pilar Job justizia ministro berria izango da, Maria Jesus Montero ogasun ministro ere badenak funtzio publikoko ardura ere hartuko du, baina bozeramailetza utzi. Isabel Rodríguez izango da eledun berria, baita lurralde politikako ministro ere, Mikel Izetaren ordez. Bestalde, Raquel Sánchez Jiménez orain arte Gabako alkate izandakoak garraio mugikortasun eta hiri agenda ardurak hartuko ditu, eta Pilar Alegriak Isabel Zela ordezkatuko du. Izetak berriz kultura eta kirol gaiak hartuko ditu bere gain, eta Diana Morantek zientzia eta berrikuntza Pedro Dukeren ordez. Aldiz, Jose Manuel Álvarez izango da atzerri gaietako Europar Batasuneko eta lankidetza ministro berria. Eta azken aldaketa Felix Bolañosena da, presidentetza gorteetako harremanak eta memoria demokratikoa ministerioaren buru jarriko dute. Jarraian Maialen Iriarte EH Bilduko bozeramailea. Bueno, bagenekien, ez da, ja zantzuak bazeuden Pedro Sánchezek alako gobernu aldaketa bat egiteko asmoa bazuela, eta, bueno, harritu ez nau, harritu. Eta hemendik aurrerakoan, esan dezaizuk edana da, ikusi egin beharko dela ministro berri hauek zer egiten duten. Guk errespetu zartzen dugu Espainiako gobernuak edo edozein gobernuk egin dezakeen edozein aldaketa, ikusi beharko duguna da, orain arte gobernu horrekin ditugun eta betetzeko dauden konpromesuak behingoz betetzen diran, lan erreforma ari naiz adibidez. COVID-19 helduz beste egun batez, 1000 positibo berriren langa gainditu da Hego Euskal Herrian.
Azken 24 orduetan 1040 positibo atzeman dituzte Osakidetzak eta Osasunbideak eta positibotasun tasa 11,18koa da. Lurraldeka aztertuz, Araban 94 kutsatu berri detektatu dituzte, 282 Bizkaian, 276 Gipuzkoan eta 378 Nafarroan. Nabarmena da kutsatzen gorakada. Txertaketari dagokionez, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan 16 eta 29 urte arteko 270.000 pertsona daude eta uztaila eta abuztua bitarte denek txertoa hartzeko era izango dutela adierazi dute osasun sistemako informazio iturriek. Sailburuak argi utzi zuen behin gaztei txertaketarako atea irekita ere, egun batetik bestera ezingo direla denak txertatu. Hasieratik Osasun Sailak pazientzia eskatu dio adin tarte horretan dagoen orori, eta txertaketa iristen diren dosien arabera egingo dela gogoratu du Osakidetzak hainbatetan. Bitartean Euskal Herriko gainerako herrialdetan txertoa hartzeko atea irekita dute adin tarte horretakoek. Nafarroan Osasunbidea joan den astetik ari da txandak ematen eta Ipar Euskal Herrian ez dago adin irizpiderik txertoak emateko orduan. Gaitza alde batera utzita, busti zaitez kanpainaren edizio berria egin du igande honetan Esklerosis Multiple Euskadi elkarteak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hondartza eta igerilekuetan. Gaixotasun sendaezin honek sortarazten dituen arazoak gizarteratzea eta ikertzen jarraitzeko dirua biltza da helburua. Esklerosis Multiple Euskadi elkartetik ohartarazi dutenez, arrazoi asko daude gaixotasun horrengatik bustitzeko eta oraindik ez dute gaixotasun honen zergatia zehaztu eta Euskal Autonomia Erkidegoan 2700 pertsonari eragiten die. Gogoratu dutenez, pertsona heldu gazteen artean ezgaitasunen bat izateko bigarren arrazoia da trafiko istripuen ostean. Ipar Euskal Herrian aldiz, bakegilek eta bakegideak egindako deiari erantzunez, larunbat goizeko 8:00 100 lagun Baionatik Donibane Loizune aldera abiatu ziren, kartzelan 31 urte bete dituzten Jakes Esnal, Unai Parot eta Jonke Paparot euskal presoen askatasuna eskatzeko. 31 kilometro egin zituzten Lapurdiko kostaldea zeharkatuz eta arratsaldean manifestazio batekin bukatu zuten ibilaldia Donibane Loizunen. Martxa hastean, Emili Martin bozeramaileak hitzartze labur bat egin zuen mobilizazioaren zergatia azaltzeko. Nabarmendu zuenez, iraganaren irakurketak sor ditzaken desberdintasunez harago, militante hauen askatasuna ezinbestekoa den zerbait bilakatu da lurralde mailan, ezinbesteko etapa bat. Bestaldetik, datorren urteko uztailaren 2an Pirinioetako 400 gailur baino gehiago argiztatuko dituzte. Horixe da Pirinioetako bidea 2022 askatasunaren eta autodeterminazioaren alde Euskal Herriko eta Kataluniako gizarte erakundek elkarrekin antolatutako lehen mobilizazioa. Gure esku KNZ Federazio de Entitats Excursionisten de Cataluñak antolatute eta larun batean eman zuten egitasmoaren berri. Bide lagun izango dituzte Omnium Cultural eta Artistes de la República. Jose Antonio Agirre eta Luis Companys lehendakariak elkarrekin erbestera abiatu ziranean, La Junkeratik gertu, Pirinioak zeharkatuz, mezu argi bat utzi ziguten ondorengo belaunaldiei. Gure borrokak partekatuak dira. Beraz, parteka dezagun ere askatasunerainoko bidea. Amb aquesta via piranenca, com ja han dit els companys, el que farem serà reclamar l'atenció de la comunitat internacional per aquesta causa justa del dret d'autodeterminació dels pobles. No aconseguiran que resistim, perquè comptem amb la força de la gent, disposada a continuar caminant i a superar obstacles per fer el cim. Con esta movilización conjunta vasco-catalana queremos remarcar nuestro compromiso ciudadano de colaborar y sumar fuerzas en ese camino hacia la plena soberanía.
il·lusions des dels dos costats dels Pirineus. Il·luminem el camí de la llibertat. Somiem amb un futur millor i, sobretot, lliure. Eta nazioartera begira, Kuban iraultza defendatzeko kaletara irteteko deia egin die herritarren Díaz-Canel presidenteak gobernuaren aurkako protesten testuinguruan. Iraultzaren defentsan kaleetara irteteko eskatu die herritarrei Miguel Díaz-Canel Kubako presidenteak azken orduotan Irlan izaten ari diren protestei erantzun gisa. A que salgan a las calles en cualquiera de los lugares donde se vayan a producir estas provocaciones. A la revolución la defendemos ante todos los revolucionarios y en la primera fila los comunistas. Izan ere milaka dira Kubako hainbat hiritan gobernuaren aurkako protestetan parte hartu dutenak. Habanan Kapitolioaren parean amaitu zen protestan. Pandemia Irlara iritsi zenetik egoerarik okerrenean dago uneotan Kuban. Eta bertan garatutako Soberana bi txertoaren eraginkortasuna 82%koa dela frogatu den arren, kasu berri kopurua apaltzeko zailtasunak izaten ari da gobernuan. Egoera ekonomikoak okerrera egiten jarraitzen du gainera. Manifestariak kexu dira pandemiaren egoeraz gain, elikagai, sendagai eta beste zenbait produkturen gabezia dela eta egoera ulertzeko Estatu Batuek ezarritako blokeoa gogorarazi du Díaz-Canelek. Empezaron a recrudecer todo un grupo de medidas restrictivas de recrudecimiento del bloqueo, la persecución financiera, la persecución energética, con el objetivo de asfixiar la economía de nuestro país. Bi gai konkretu nabarmendu nahi izan ditu presidenteak bere hitzartzean. Alde batetik argindar mozketei dagokiena eta bestetik injustu sendagai faltarena. Gobernuaren aurkako protestez gain, gobernuaren aldeko mobilizazioak ere izan dira hainbat hiritan. Estatu Batuak lurraldea desegonkortu nahian ari direla salatzen dute. Hain justu, Washingtonen Díaz-Canelen hitzak gaitzetsi dituzte borrokarako dei egiteagatik eta kubatarren adierazpen askatasuna eta biltzeko eskubidea aldarrikatu dituzte. Eta kirolei dagokienez, Ane Mintegi Idiazabalgo jokalariak irabazi du Wimbledongo junior txapelketa. Idiazabalgo jokalariak Estxuk Alemaniarrari 2-1 irabazi dio neurketa iraulita. Txapelketa hori irabazten duen lehen euskal herritarra da. Ane Mintegik Wimbledongo junior txapelketa irabazi du. Idiazabalgo jokalariak Natasha Schunk Alemaniarra garaitu du finalean, eta txapelketa hau irabazten duen lehen euskal herritarra da. Wimbledon munduko lau txapelketa garrantzitsuenetako bat da, eta naiz eta igandean jokatutako finala galtzen hasi Ane berregin zen. Bigarren eta hirugarren setak irabazi zituen eta bere ibilbideko garaipen garrantzitsuena lortu zuen Londreseko All England klubeko belarrean. Schunkek bikain hasi zuen partida, break bat lortzen Mintegiren lehen sakean eta kolpe indartsuez baliatuta lehen seta 6-2 irabazi zuen. Handik aurrera Aneren ametsetako finala izan zen. Akatsurriak egin zituen eta bere lehen zerbitzuan izan zuen eraginkortasunari esker, bigarren txanda 4-6 irabazi zuen. Azken setak ez zuen kolorerik izan, eta Idiazabaldarra bat 6 gehilendu zen, historia eginez. Partida bukatzean bere entrenatzailearekin eta familiarekin ospatu eta gero, garaipena berezia eta izugarria izan zela adierazi zuen Mintegik. Lehenengo setean urduri egon izana onartu zuen, baina bukerara sentsazionekin iritsi zela azaldu zuen. Komentatu duenez, nerbioak pizkanaka joan zitzaizkion, eta horren ondorioz hobeto jokatzen hasi zen. Bere herrian ere partida jarraitu dute, eta Idiazabalgo udalak pantaila erraldoi bat jarri du herriko plazan final handia ikusi eta Ane Mintegiri animoak helarazteko. Ane munduko junior rankingeko 27garrena da, eta duela 3 urtetik Bartzelonan entrenatzen du, munduko onenen artean lehiatu ahal izateko. Orain arteko emaitzarik hoberena Australiako irekian lortu zuen. Final laurdenetan kolpe baten ondorioz utzi behar izan zuenean. Garaipen honi esker, Gipuzkoarrak bere potentziala ederki erakutsi du, eta tenisaren munduan kontuan hartzeko promesa bihurtu da.
Kultura arloan Petrus dokumental laburraren lehen irudiak zabaldu ditu Aruru Filmak Iruñeko ekoiztetxeak. Multimedia instalazio batek eta dokumental luze batek ere osatuko duten proiektuaren baitan dago kokatuta Elena Bengoetxeak zuzendu duen laburmetrai hau. Petrus museoko sortzaile Simeon Hidalgo eta Joseba Lekuona eskultorea elkartu ditu Elena Bengoetxearen Petrus laburmetraiak. Nafarroan aztarna utzitako erdiaroko argin bakanetakoa izan zen Petrus, harrian egindakoaren lanak sinatuta. Hain zuzen, arte erromanikoa eta bereziki Petrusen figura ezagutaraztea du helburu Simeon Hidalgok bultzatutako museoak, Lizarragako Zandueta etxean kokatuta. Museoko arduraduna eta gaur egun harriarekin lan egiten duen Joseba Lekuona eskultorea jarri ditu elkarrekin Aruru Filmak ekoiztetxeak Petrus laburmetraian. Arte erromanikoa eta 21. mendeko eskultura lotzen dituzten lerroen bila. Lan labur honen trailerra jarri du orain ikusgai ekoiztetxeak. Ikusentzunezko pieza hau, diziplina anitzeko proiektu handiago baten zatia baino ez dela azaldu dute sortzaileek. Izan ere, dokumental luze batek eta multimedia instalazio batek osatuko dute Petrus proiektua. Non zinema eta ikusentzunezko arteen bitartez eta ondarea ardatzartuta, Zagaondoa, Ibargoiti, Baldorba, Untzitibar, Ezkabarte eta Aezkoa Aranetako artea sustatu nahi den. 20 minutuko dokumental laburrau udan zehar egongo da ikusgai inguru hartako hainbat herritan. Eta 2022ko jarri nahi dute film osoa ikusgai. Gauzak horrela, Aizen Martiartu saxofoi jotzaile, moldatzaile eta konposatzailearen txoria abestiaren zuzeneko bertsoarekin emango diogu amaiera gaurko albistegiari. Martiartuk jazzaren eta musika modernoaren arloan garatu du bere jarduera eta Big Band txikietan nahiz handitan parte hartu izan du. Gaur arratsaldeko 7 Bilboko Bidebarri eta Kulturgunean emango du kontzertua. Besterik ez gure aldetik, hauek izan dira eguerdia gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Ondo izan eta bihar arte.